Gorka, atzaldeon da zorionak, estropa gara gaurkoa. Atzaldeon eta eskerrik asko, bai. Estropa txukunatea zaigu eta zorionez bandera irazi dugu. Gaur, zein izan da gakoa, hor garaipen lortzeko? Bueno, nik uste gure lan egitea. Entrenatzen da intentzio honekin jardutegea eta azkenen entrenatzen nahi gana estropan plasmatu berri izatea eta nik uste gaur naiz eta hasierako estropa erdila gure kontraio zian ondarruta hauei distantzi txikila atea izan gurian segitu dugu eta azkenen estropa bukaeran distantzi nahiko maju bat egeu eta bagello izan dugu aurrezko txandako ekipo fuerte horiei irabazteko. Aurreneko kale horrek, kanpotik ematezuna bezain txarra altzan, aurreneko? Bueno, txarrak gaur danak ziala iruditzen zait. Gu lautik ganatea garen da oso pikatua zeon, haize handia egin da olatu tarte oso txikila eta utzila etzi joan komodo. Arrauneago etzeon komodo, baina bueno, nik uste naiz eta leheneko kaletik jardun arraunen inberra zegoela eta nik pixka egin dugula iruditzen zait eta bueno, bandera irazteko goleio izan du eta guztua. Hor, helmuga sartu baino lehentxio, telebistan entzun deu, bandera hitza, ezin ala arraunariri esaten, aipatzen buliaka, ez dakit hor, nola ikusi ezun ja aukera sola irabazteko bigarren txandan jardun da, ez? Bai, baina ikustezu azkenen holako itxasoko estropetan juri berdezu, baina normalen bueltakotan erabagitze dira estropak eta gaurkoan ala izan da. Azkeneko ziobuan 7 o 8 atzetik ginen, hori gero jakin dugu, baina gu bueltan azkeneko largon getozela ikusi dugu hor largo erdikaldeno 3. minutu, 2. minutun estropan gindozela olatu bat oso hartu dugu. Eta azkenen olako olatu gera bakitzeu garaipena zenek eman gaun eta nik uste zukua eta jaula olatu horre eta hor ikusi da atzetik egotetik aurrea jartzea pasageala eta islaparen fallatu dugu. Olatu bat hartu berrekoa pasaintzeiko azpitikan, ja bukarako ezintasun horrekin da aiatzeko nahi horrekin, baina bukaeran ikusi da berriz isla barrun beste olatu bat hartu dela eta gainez hartu gala eta hor mutilak esprimitzeko eta motibatzeko bandera hitza bezalako ikestago eta nik uste lan polita indula mutilak eta konfiantzatzeko behintzat balio izan dula. Ikusi dugu, TK Ligako 4 estropetatik 2, aurreneko postutatik segundu batzuta gatu zate, eta beste bira hasita. Ikuste behintzat argi txalupa ondo abilela, ez? Ibilitea txalupa. Bai, azkenen ustailen 12 estropa ez da gizien bat akumulatzea iteun eta talde guzti jamoetu berra dago. Eta maila hontan beti puntan ibiltzea oso zaila da. Eta me gustatzen dugu, herriko estropan atzon da eta gaurkoa kamiatu genuken ikuste atzoko batika, baina irabaztea zaila da beti. Aurreko puntan ibiltzea zaila izatea beti eta bestek ibilite dira, atzo zierrena sartu ditzaigun tandaun horren, baina gaur berriz demostratu dugu, gu gurien ezkio azkar kale txarretik honetik azkar ibiltzeko kapazak gala eta gaur demostratu dugu. Eskerrik asko eta ondo pasa, disfrutatu. Eskerrik asko, zuei.